Atzalde hon guztioi. Ikusi dauen moduan, irudi eta lelo berrisa dauko Arrasatek. Indarra daukien bi hitzez osatutako lelua. Baina elkarren onduan jarritzan nik esango neuke hori baino gehiago islatzen dauiena. Arrasaten zer garen irudikatziaz gain izan nahi duena be adierazten daudialako. Eta nire alorrera torritxe, hezkuntza, ikerketa eta berrikuntzan be ateak zabalduz leluak esan nahi garrantzitsua dauka. Ateak zabaldu behar ditugula esaten dugunien ez gara sarbide fisikoaz bakarrikari. Ezagutza zabaltzeaz ari gara, aukerak zabaltzeaz, bihotzak zabaltzeaz. Eta horixe da, hain zuzen be, Arrasaten iraganian inizan duguna. Hezkuntza entitatiek, kooperatibek, enpresek, mota guztietako elkartiek, ateak zabaldu ditugu eta etorkizunien be horretan jarraitzu behar dugu. Euskarazko prestakuntzari ateak zabaldu dotzeu. Hizkuntza bat ez baita komunikabide bat bakarrik, sustrai bizia baizik. Euskaraz estea, askatasunean estea da, garenetik etorkizuna ereitea. Ateak zabaldu dotzeu guztiontzako hezkuntzari, diskriminatzen ez dauen eta baztertzen ez dauen kalitatezko hezkuntzari. Gure lurrarekin konprometitutako profesionalei be zabaldu dotzeu atia. Etorkizuneko erronkei erantzuteko prestatzen jarraitu behar dauen pertsonei. Eta behar bada garrantzitsuena, atea zabaldu dotzeu luzaruan itxita aurkitu dutenei. Kanpotik etorritako pertsonei, baliabide gutxiko pertsonei, familixei, aukera bat behar zauen gaztiei. Guztiei aukera eman dotze Arrasatek. Badakigu formazioa dela bideak zabaltzen dituen giltza. Zabaiak apurtzen dituena, norabideak eraldatzen dituena. Ateak zabalik ezten dauen komunitatea izan gure dugulako. Aniztasuna bezarkatzen dauena, berrikuntza zelikatzen dana eta gure sustraiei ukoin barek etorkizunari beldurrik ez dutzen komunitatea. Eta horregatik, inoiz baino gehiago, ezagutzari ateak zabaltzen jarraitzu behar dugu. Ausardiaz apustuen ikerketaren alde, berrikuntzaren alde. Hor dauelako gure indarra. Ezagutza sortzen badugu eta gure enpresei transferitzen badiegu lortuko dugu haien lehiakortasuna eta garapena bultzatzea. Eta horrekin, aberastasuna sortzea. Aberastasun hori modu justuan banatzea nahi dugu, guztion bizitza hobetzeko, gizarte ongizatea areagotzeko. Eta azken batian, gizarte indartsuagoa, solidariagoa eta prestatuago bat eraikitzeko. Beraz, jarrai dezagun ateak zabaltzen hezkuntzari, hezkuntzaren ateak irekitzen ditugunean, ezagutzarenak, lan duginarenak, berrikuntzarenak eta batez be biharko ateak zabaltzen ditugulako. Eta Arizmendiarrietaren bi esaldirekin amaitzia gustoko jaten, nolabait uste dotelako laburbiltzen dauiela, 3 minutu hauetan zehar transmitiruten saiatu nazen mezua. Arizmendiarrietak Mondragonen ate asko zabaldu zituen aukeraz betetako etorkizun baterantz. Eta era berien Arrasateko kooperatibismoak eta kooperatibek munduko ateak zabaldu dotzo Arrasateri. Beraz, San Jose Mariak zion bezala, jakintzak askatuko zaitu eta mundua ez zaigu eman begiratzeko, eraldatzeko baizik.